Amaitu da ospakizuna, dena jasotzen ari zara. Bere urte betetzea ahaztu zait eta ze zama. 9 urtetxokin nere alaba laztana. Beti bezala aitzaki, nere agenda ta lana. Bertsolaria naizela eta badudala fama. Etxea isilik dago, algara da iragana, nabaritzen da pasatu dela hemen ume andana. Ta orain plater hustuak biltzen ditut banan-bana, pena beteta zeudela, hemen egon ez izana. Logelara hurbildu naiz, nere umearen aiduru, baina hor ikusten ditut bere bi esku ta buru. Berandu dugu jadanik, ia gauerdia inguru. Bizitzan ondo nabilen, ez nago oso seguru. Liburutxoak idazten, ta iritziaren guru, kausa imposibleetan, militantzi eta gudu. Mundu hau salbatzea da, jende askoren helburu, eta horren izenean pertsonak hazten ditugu. Ta bikotearia eman dio atakea, aitzaki denak soberan, pazientzia betea. Jadanik surik ez dago, ta soilik saltzen dut kea. Arimaren barrenean, senti dezaket nekea. Baina alaba badoa, hori da gure suertea. Erabaki dut gelara, isil-isilik joatea. Makurtu egin naiz eta bistatu izarapea, ta esan diot zorionak, ondo lo egin maitea.